Kaixo, Iker naiz, Galdakaoko Andramar Institutoan gaude, eta gaur ikusiko dugu nola egin telebistarako radiofrekuentzia instalazio bat. Hau da egingo dugun instalazioa. Instalazioa bi solairukoa da, eta solairu bakoitzeko etxe bizitza bat. TDT seinalea eta bi sateliterarako prestatuko dugu. Instalazioak telekomunikabiderako ICT araua betetzen du. Hemen buruko ekipoa ikusten dugu. Modulo hauek sateliteen seinalea amplifikatzen dituzte, eta hiru hauek TDT-arena. Irteera hauetan seinaleak nahazten dira. Irteera honetatik ateratzen dira satelite eta TDT-aren seinaleak bajanterantz. Hau da instalaziorako erabiltzen den kablea, kable koaxiala. Mutur batean F motako konektore bat jarriko dugu eta bestean antenarako konektore bat, Z motakoa. Konektoreak horrela ipintzen dira. Instalazio bera egin aurretik instalaziorako eskema beharko dugu. Horretarako software berezia erabiltzen da. Jakiteko zein elementu erabiliko ditugun diseinua ezinbestekoa da. Hona hemen instalazioaren eskema. Buruko ekipoa, derivadoreak, paua eta gelako arguneak. Hemen daukagu instalazioa eginda. Ikus dezakegu derivadoreak, pauak, antena arguneak, erabili ditugun konektoreak. Bukatzeko, antena toma guztietan medida eta seinalea neurtuko dugu. Behar izanez gero, seinalearen nivela buruko ekipotik ajusta dezakegu. Hartutako datuak ordenagailura pasatuko ditugu, programa berezi baten bidez. Horrela, txosten finala osatzen dugu. Hauek izan dira pausu nagusiak, instalazioaren deskripzioa, instalazio eskemaren diseinua, instalazioaren montaia, instalazioaren egiaztapena.